Oinetiko lehenengo euskera idatzitako testu importantiak 19. mendiaren hasierako dira. Manuel Umerezek idatzitzakoak 1805 urte inguruan. Eta Olabarreta auzoko Arrazolazpiko baserrian aurkitu zian. Manuel Umerezek idatzitzako bi liburutan batez be gai erlijiosuak, erlijio gaiak erabiltzen dira. Baina bide batez aipatzen ditu orduko ohiturak eta siniskeria batzuk bai, eta oinatin eta inguruetan ziren gertaera politikoak eta historikoak. Manuel Umerezen testuetatik gaur eguneko euskerara, ahozko euskerara, aldaketa batzuk badoz jakinan. Konton izan da, batez be, testu idatzi oinatiar batu antzeko bat izan zela. Eta gero, gramatik aldetik bera aldaketa txiki batzuk emun dia, baina ez larra gehiago esateko. Manuel Umerez Agirrezan idazlia, berez, Goribar goiti basarri zen, Goribar auzoko Goribar goiti basarri zen jaixua, eta berak idatzitzeko lanak, bera abadia zen, hilakoan beste abade batek, bere hiloba batek Juan Jose Umerez jaso zituen. Eta Juan Jose Umerez izanean, honen Juan Jose beste hiloba batek Pedro Arrazola Umerezek eskuratu zituen. Horregatik, Goribar goiti basarrian sortutako eskuizkero manuskrito horrek azkenean bukatu ebein Arrazola azpiko baserrian. Hola hortan. Manuel Umerezek idatzitzeko bi liburuak garrantzia handixakoi batetik oso liburu Mardula, Luzia direlako, ez dira orrialde bateko edo esaldi solte batzuk, orrialde pila badia, eta ordono material dexente dago, gero astreketak eta egiteko. Interesakoi, bai, dialetologia aldetik, oso ordura arte oso gutxi erabilitako aldaera baten idatzitza dauzelako, eta baita gero erlijio gaiez aparte, liburu horretan harreketan direlako, orduko ohiturak eta siniskeriak eta bizimoduak, jantzisei buruzko referentziak eta alderdi horretatik ere nahiko interesantia da. Hori lehenengo testua aurkitu zen Olabarrieta auzoko Arrazolazpiko baserrian, bai? Eta bilatu ebena izan zen Jose Adrian Lizarralde historialari Franziskotarra, 1930 urte inguruan. Eta egilea izan zen Manuel Umerez Goribargoitia. Hori da, daukagun dokumento idatzi, lehenengo dokumento idatzia, edo oinetiko euskaren idatzitakoa, edo zarrena. Testu hau idatzi eben Manuel Umerezek 1805an. 1805-etik 1930 bitarte hortan, egon zen esku pribatuetan eta inork ezekien hori zeuenik ere. Esan bihotzuet, euskeria ez dela ebali izan gauza idatzietarako. Gure hizkuntza erabili izan da bakarrik ahozkorako, berba egiteko, ez idatzietarako. Orduan, Manuel Umerezen lanak salbuespena dira. Ez da ohikoa izan, ez da? Ideia errepikatzearen esan bihotzuet, euskeria ahozko ebaleria izan duela gizarte bizitzako arlo guztietan, oraintxe puntura arte, eta, esate baterako, udalean, orain dela 30 urte arte, dana erderaz idazten zen, eta orduan, orain dela 30 urte hasi zen euskeraz idazten. Eta eskoletan be, apurtxoa lehenago, baina beti euskera batuan, ez herriko euskeran. Herriko euskeraren erabilera idatzia, ez da existitu izan, salbuespen batzuk izan ezik, Manuel Umerezen testu honek, edo Kandido Izagirreren iztegisa, beste gauza bat, aipatzeko. Esan behar da, hizkuntza bat beti aldaketan dela bere bizitza guztian, ez da? Sasoiko bizimoduari erantzuten xau, eta bizimoduarekin batera aldaketan doia. Gure bizitzan ikusi dugu geure aitzajun amandrien berbetatik geure gurasoenera aldia eguela. Euren gurasoen berbetatik geurera ere aldia dauela, eta geure berbetatik seme-alaberenera dudarik gabe handiagoa. Ondorioz, pentsatu behar dugu aurreko gizaldizetan be alaxe izan zela.
aldatu izango zala, ez, aldaketan fango zala. Testuetan hori ikusterik nola ez dagoen, ez daukagu esaterik zer desberdintasun egondan, ez da egiten, 18. mendeko testu batetik, 20. mendeko testu batera, edo 21. mendeko testu batera, ze horre evoluzio bat egongo da, baina nola ez da idatzi, ez daukagu jakikerik, ez da? Baina, horre ere pentsatu behar da aldaketak egongo zirela. Ondare kulturalaren terminoa oso goza zabala da. Hor zartzen dira, geuri kontatu izan duzkoen ipuinak, edo erabiltzen diren ezaerak, edo oitxurak, edo etxearen inguruan, ze oitxura dauzen, edo bizimodu aurrera tertzeko zeintzu diren erak, edo aukerak, edo moduak, ez da? Claro, horretan herriko euskeriak bere ondaria itxiozko, baina nik horretan enez hartuko gaurkoan, ez da? Nik gehiago zentratuko naiz leku izenetan, etxe izenetan, persona izenak edo gaitz izenetan. Eta horretxek aitatu gureko nituzke. Horrei danape gure ondare kulturala direlako eta herriko euskeriaren tasunez jositza dauzelako. Ikusi digun. Adibidez, leku izenak eipaketa euskoan, badako izen asko, herriko tasuna edo formen ezaugarriak dituztenak, ez da? Dakoinak, ez da? Esateko, guk bustidura erabiltzen dugu, ez da? Eta horren, dauko iturrigorri bustiduraz, ez iturrigorri bezik eta iturrigorri. Berdea, nahastua, euskera, geure euskararen ezaugarriak horre ikusten dira. Etxe izenetan ere bai, baserri izen asko dauz. Adibidez, imitxola. Hori da, Olabartako baserri baten izena, ez da? Imitxola, edo koiskar, goroz bizkar, koiskar, bere kontrasignoarekin, hor aurreko mendixan bai. Edo aizkorbe, Arauzko baserri bat, Azkonitza, hemen hor lezezarri hausuan, Matromai, Zubilagan, Duruan, aurreko mendixan, Askazui, Zubilagan, eta horreko etxe izen asko. Gero, persona izenetan, ezaugarri bat, baina euskara guztia, baina geure euskerako ezaugarri bat, bada oso politiak, askotan esaten dugu, nongoa da, ozein da gizon hori, hori da Azpiletako Reyes. Azpiletako Reyes. Eta zein da gizon hori? Azpileta baserriko Reyes. Eta hola esaten dugu, baina badago beste modu bat ere esateko, gauza bera. Pedro Otala, esaten baldin badugu, esaten gabiz, Otala baserriko Pedro Otala, edo Manuel Gerneta, esaten baldin badugu, da Gernetako Manuel. Manuel Gerneta, edo esaten baldin badugu Patxi Elorto, da Elortoko Patxi. Eta izen honek, etxe izenagatik ezautu izan ditugu. Personak, etxe izenagatik. Hori ez da oinatiko euskera bakarrik, hori da euskararen ezaugarri orokor bat, ez da? Baina etxeak emun izan xau personeri bere izena. Oso kuriosoa da. Eta gero, gaitzizenetan ere, edo goitizenetan ere, badaukagu aberastasuna ondixa. Personaren ezaugarri edo tasunen bati begiratuta, ikusten dugu, nolakoa dan persona halako izena jartzen sakola, ez da? Igual esaten dugu, persona bat, ez dakit, ezaugarri begiratuta, hankaluzia baldin bada, hankaluze. Edo baldin bada beltzamarra, baltz, Santi Baltz. Edo baldin bada ondixa, Jose Ondi. Edo baldin bada, ez dakipanik, txori baten lepoaren itxurekoa baldin badako, lepo txori. Oinatiko arrazola etxen topatutako eskribuei buruz, ia zer esan gehiken. Hor esateko dakuna da, bi lan idatzi zituela Manuel Umerez Goribargoitiek, ez da? Lan biak, bata da, osaba baten instruzioa bere iloba eskondu eta nekazari batentzat bere eta bere familiaren gobernu onerako, Jaingoikoaren lege santuagaz konforme, hori da baten izena, eta bestiare oso antzeko izena dako. Errektore baten instruzioak eskondurik bizidean adizkide nekazari batentzat bere eta bere familiaren gobernu onerako Jaingoikoaren lege santuagaz konforme. Bi lan honek idatzi zituen Manuelek 1805ean, ez da? Orduan dira
19. mendearen hasierakoak, ez da? Orduan, lan honen ezaugarriak, lanak potoloa dira. Lan bate dauka 240 orrialde eta bestia 278. Orrialde, lan potoloa dira, ez da? Esku iskribua dira, orduan ez dauz liburu moduan gaur eguneko grafiara ekarrita eta publikatuta, orduan hola dauz. Eta zein da euren berezitasuna? Erlijio gaiak jaketan ditu, eta sasoi hartako ohitura eta pentsamenduari buruzko argibide interesgarri asko ematen daude. Gero, oinetiko euskeraz idatzitza daude, idazkera jaso eta dotore samarrian. Eta dokumentu hauek dudarik gabe oso garrantzitsua dira euskal filologiaren esparruan lantzeko.